berezi eta nahi duen oro parte hartu eta sartzeko burua. Zakidun bakarra da zionek ikindu diola. Así que, bueno, beste gabe. Hitza ekin bukatu den bezala, bestelako lenguai ekin ere bukatzeko, denak onbidatu eta edo nortela ere bere ekarpenetik. Kokinaren poema. Ez bota bomba kokin begietara. Labe zaharra, ogi egin berria, han hori baino ez da. Ez bota bomba kokinaren etxera. Orea mada eskuetan dudan. Ez, metralladore. Ongi dakit, ni. Shiji Mishima honek. Ni naiz kokina. Orea eskuetan, ahoan. Zure aldetik amaitu dugu.